Mundu bereko ez ganez guta gure lengo gurasoak. Garai hartako bizimodu aik nonbait daude jasoak. Zuri beltzea bideratu nahi ditotzuek denan soak. Gure herriko argazki bati jarri dizkiot bersoak. Garai beteko leitzeko plazan dela badakita inbeste. Lau bersolari holtza baten entzulea doinu eske. Argazki honen pelikulari beire zentratu zatezte. Mugimendurik ez dago baino bersoak entzun datezke. Lazka otxiki ezkerrekoa eskuinekoa lizaso. Ikusten ez den hirugarrena Igarzabalda akaso. Eta herriko jende dexente ume helduta guraso. Ta zure bertan ikus zatezke hobeki beiretzen bazo. Argazki honen ondoak berak ekarri diten parrea. Atzekalden da okabioko tontorran goratzarrea. Ta azpin hiru etxe ainalde etxe txurita torrea. Gaurtik aurrea ez du lenoko begiz behituko horrea. Bertsotan holtzan denek ez zuen euki izan aukera bat. Ta herritarroin misterioak txunditu inauera bat. Seguro ezin dezaket esan, baino susmotan daxa bat. Entzuten ere egongo zela, bersotan bazekin hainbat. Datarik ez dut aurkitu baino, pasada nahiko denbora. 80. argazkie izango da. Bersoa eta herri lotzen zebiltzen korapilora. Eutsi zitzaion, eutsi zaiota, eutsiko zaio gerora. Auskalo noizko argazki hontan ibili naiz aztarrike. Gaurre aiganez bersotan hainbat bersolari satelite. Etorkizunen eukiditzaten begik bersotan jarrite. Plaza Zarreko argazki berrik beti gordeko jotnike. Etorkizunen eukiditzaten begik bersotan jarrite. Plaza Zarreko argazki berrik beti gordeko jotnike.